Ieu, Gabon danoi, ze moduz? Gabon, Amaiur, horrela bil. A ber, Gabon. entzute zaik ez? Vale, perfecto. Ba, Gabon deizuela danoi, eta ongi torri berriz beste gitarrizketa batea. Eta, ba, bueno, gaurkoan Diablo Kibiko Amaiur daukeu. Eta, bueno, a ber, ze kontatze egun. Ze esatek, gogoz Amaiur, o... Bai, soinu frogak ongi pasatu eta orai Barre batzuk behintzaten dizkia basi aurretik ja, hori dugu bai. Eta beldur pixka bat ere bai. Bai, baina beldurra zergaitik, lehen hasieran ez dakiuanean zer egin behar genian, edo... Gure artean Ah, teknika arazo eta bai, azken momentuko arazo teknikoak. baina ondo entzutea, ez? Txatien, Gabon Laskas, Mortimer, komentarista, Gabon danoi. Eta bueno, pixkat igual hasiai eure burua aurkeztuzak, edo nongo haiz, eta ze kontatzek. Beni garazteja nuk. Gaur egun doni bane garaztin bizi, baina bestela izpuraja sortzez. Eta, ogibidez irakasle nauk bai honan, baina bestalde, beste hainbat proiektutan ibiltzen nauk azken urteetan. Gaur Diablo Kibirekin edo Diablo Kibiren kontuen aipatzera gomitatu nauk, baina bestela aurten ere liburu bat argitaratu diat bestalde maiatz argitaletxarekin. Eta, pixka bat, bai musika, bai literatura, bai antzerkia, pixka bat, arte ezberdina maite diat, eta beti kurios nuk, bai gure egian egiten denarekin, eta bai aktore gisa, eta bai entzule edo irakurle edo nahi den gisa, Bai, azkenin... Hori oso tipo artistikua izela, ez, orokorrin. Esango benik hori artetako arlo bat baino gehiago interesatzen zatxikela, eta horra bilela, ez? Hor, irakasleen lan hortaz aparte, hor mugitzea izela, ez da? Bai, eta ere, hala ere lotuak bezala ikusten ditiat. Bai. Gazteei ere gauzen transmititzeko arteak ere tresna egokiak izaiten aldituk eta interesgarriak, gainera, ni Euskara erakasle nauk eta beraz, behar bada sentimenduetarik edo lotzeko ere gure aujak jo dituzan gure itxar behar, momentu bat, justu jarraitu natxik Mustang Bassek, Gabon, Mustang Bass, eta entzundek justu jarraitzaiaren alerta musika bat jarrita zeukat, orduan justu ez diago entzun hor amaieran hitz egiten aitzeana. Baina, bueno, bai, azkenean irakasle arlo hortan ere erabilgarri egite zaikela, ez? Ezagutza artistiko hori, edo... Argiki, bai, duitzen zatak. Ados. Bueno, nik hori esan deken bezala Diabloatik eta musikagatik egingo izkiat galdera gehienak, ze neure pixkat entenditze baldin maiat musika arloan entenditzeiat. Eta, bueno, gitarrizketa hauek izan nahi ditu lau atal leuki dizkitek, eta hori atal bat izango dek komposizioa, beste atal bat izango dek teknika edo, gero beste atal bat izango dek gusto pertsonalak, eta amaieran itzengo diau Euskal Herriko musikaren egoerari buruz, edo zer gogoeta dauzkaken eta hori. Eta, bueno, nik azteko, hori, lehen aipatu diat, zuten egotik kanpo, baina benetan zuen talde irutziziteek Euskal Herri mailan gauza oso interesgarria, bai jorratze zuen estiloagatik eta baita daukazuen teknikagatik ere, ze irutzizait benetan oso talde erderaz esaten bezala a tener en cuenta, en plan, hauei begia, nik uste txatekoak ez baldin badezue Diablo Kiwi ala Diablo Kiwi? Diablo Kiwi, bai. Kiwi, eske nik euskeraz kiwi esan nahi hau da, bakik. Ados. Ja, nik uste galdera botatzeko momentu hona dala, ez? Zergaitik izten hori.
Diablo Kiwi hemen edari baten izena da. Ah, Kiwi jus konzentratua eta bai, gaseosarekin beraz alkoholik gabeko freskagarri bat da nahi bada. ados. Eta ara nahi ginoen zerbait hasi ginelarik zerbait dantzagarria eta musika dantzagarria, freskagarria eta erritmika kokinekin edo pixka bat eta beraz ara pixka bat taldearen izenak hori ilustratu nahi zian ere bai. Bai, eta esan dekela hori, ritmo freskagarrek eta hola, ik nola definituko uke taldea estilistikoki, edo animatzea iz, edo uste duk badagoela etiketa finkorik bat baino gehiago baldin badira ere? Bat baino gehiago direla pentsatzen diaz bai, Bai. baina lehen lana entzuten bada, gehien bat funketik baduela jango nikek, eta gero bigarren lan horrekin beste ahlo batzu edo esploratu nahi izan ditugula, ahantzi gabe lehen oinarri horiek, bereziki erritmikoki, Aha. eta beraz bai, bigarren lanak hala ere badik gehiago pop ilun batetik, tema aski jokeroak ere edo pasarte jokeroak ere agertzen dituk. Eta, pixka bat, nahas bat, ara, giro espazial batean kokatua gehien bat. Beraz, bai, progresio bezitokinen hortzantza entzun hau ere, eta Bai. progresio bukaeran ere sentitzen da olako progresio bat befunkan, ez dena baita espada agertuko edo popean ere orokorki. Baina hala, pixka bat denetarik eta egia ezan epe luzera ere ara ez diau mugarik jartzen gure buruei eta pixka bat ara beti gauzen entxeatzeko prest eta Ados. Nik neuk lehen lagun bati komentauzo bat, ba hori, hi elkarrizketatu beharra udala eta hori, eta esan zia da, ze estilo jotzeitek, eta nik esan ziat, punkia eta ambienta, edo ambientala, edo post-rollo hori, ez? Ba, azkenean, ba, teklatu hori sartzezue, funky, gitarra eta basua oso funkiak iruditzen zaizkiak orokorrean, baina, klaro, ja teklatu horrekin beste soinu batzuk bilatzen haste zaten momentutik, ja funketik kanpora zoaztela, ez? Hori, ba, pop ilun hori, edo, bueno, azkenean etiketak edo estilo bat deskribatzeko orduan gauza asko esan aldituk gauza berdinagatik, baino, bai, nik uste... Bai, netzat horiek funka eta pixkat elektronikarekin jolastuta, ez? Bai, egia elektroa ez teo aipatu, baina bai, baditu kantu batzu biziki markatuak alde hortatik, bereziki ameslariak, azken diskan bateria elektroniko batekin edo bai, eta zuzenean ere sampleekin igortzen hau, eta beraz bai, atxik nezake panka abiapundutzat eta gero pixka bat bilbide aski zapartatu bat. Eta erantzun ona izan dezue, atera zuen bigarren disko honekin, edo zer moduz ikuste duzue momentuz panorama? Egia ezan orain arte COVID-a zela eta ez genekian ere ea momentua zen diskaren ateatzeko, baina azken aldean denbora anitz pasadia bogen komposatzen, grabatzen eta beraz momentu aproposena gurea zen prestzelarik ateratzea eta ez baitez pada lorpen komertzial baten gibiletik ibiltzeko edo gure helburua jara orai duk plazaratzea hau eta behiz eszenatokira igaitea eta poliki datak behiz sartzen ari zauzkigu eta beraz bai hori duk helburu nagusia nik uste orai duk kontzertuetan agertzea eta jotzea
eta gainera ezagutzen gaituztenentzat proposamena ere pixkat desberdina duk. Uda bukaeran lan egin diau bi teknikarirekin, bat argietan eta bestea soinuan. Beraz, 4 egunez egon gituke be Izpurako sortegiko gela batean. Eta dena prestatzen, ez? Bai, show bat, pixka bat. Eta be hori diau aurkeztu be leku berean joan den orain duela 10 egun, Izpuran ere. Eta beraz hori diau aurkeztu, disko aurkezpen besta bat egin diau Quartz bikotearekin. Eta orai ideia duk set horren aurkeztea beste lekuetan ere bai, eta bereziki holako baldintzetan, argi hainitzekin eta soinu potoloarekin. Ados. Jo, nik nahi diat ikusi zuen kontzertu bat, harrapatzen zaituzte dan kontzertun batean, eta han ikusiko baituk. Aipatu dut hori, ontzatela konposatzen eta hori da, hau, aitzakia hona duk, pixkat konposizioari buruz hitz egiten hasteko. Nik beti ginoi diat galdera bat, eta galdera hori duk, ea zuen taldea demokrazia baden, edo diktadura pertsonalista batek agintzen duen konposatzerako orduan. Nola funtzionatzen zuek? Ez dakit, demokraziak ez dira sekula idealak. Aski dugu ikustea gure demokraziekin. Eta gurea ere pentsatzen dut demokrazia imperfektu bat dela, eta baina diktadura batetik nahiko urrun. Azkenean konposizioa zinez elgarrikin lantzen dugun zerbait delako. Eta gehienetan usaian galdera da hitzetatik abiatzen giren, edo musikatik abiatzen. Galdera hori gero egin behar nian. Gero heldu da. Anticipatzen diat. Baina bota nahi baduk. Azkenean hori konposatzeko erari buruz galdera ezberdinak zeuzkeaz, baina azkenean erantzute baldin badituk, beste batutara pasatuko nauk eta etzio garazoik. Ados. Eta gehien bat ara instrumentalarekin hasten gituk. Kasisk sistematikoki, baina ez diau egezeta bikain edo perfekturik beti izaiten alda azken aldean, 4 instrumentuetatik ere komposatu izan diau, edo baterian erritmika berezi bat proposatzen baitzen Julenek. Bestela tekletan giro batzuetatik abiatuz, edo pixkat tradizionalkiago gitar edo basu riff batetatik abiatuz, eta usu ere izan dira binaka edo irunaka errepika batetan zerbait atea da, eta gero talde osoan landu ditugun gauza batzu, edo... Improvisaziotik, ez? Hainitz improvisaziotik, bai. Eta gero, bezitokinen hortzantza adidez, pentsatzen dira hori izan dela luzeenetarikoa konposatzeko. Azkenean ideia hainitz metatu baitetea, eta justu konfinamendua aitzin hasia ginean kantu hori, eta beraz gero etxetik ere behigo jiditea beste parte batzu, ardura mugiko jarekin jabatzen ditea errepikak. Beraz kalitate nahiko txarrean, baina ongi entzuten dira instrumentu guztiak. Ulertzeko moduan, ez da? Bai. Eta beraz hortik abiatuta, gero bagotxak arkitekto lan batzutan ibili, eta pixkat hortik moztu, hortik segeiten alda, eta pixka bat aski zapartatua da, ez du logika berezirik, baina sentitzen den bezala, eta batzutan sentitzen dugu, hor kantua bukatua da, ez du balio parte gehiagirik, beste parterik gehitzea,
Egia da ez dugula ere be rock kantu tradizionalen estrukturarik ez dugu baita ezpada. Ados, bai. Ez dugu ara kopla errepika, olakorik ez dugu bat ere, ardura be errepika izaiten aldena kantuaren bierenetan edo agertzen da, eta gero ez da behiz koplarik agertzen edo ara, usu... Adibidez, beroketa fun klimatikoan, estribilloa amaierar arte ez da sartzen, ez? Ahotsarekin, esan nahi nuke. Bai sartzen da melodia hori instrumentalki, baina hori, ahotsa amaieran sartzen duzu, ez? Adibidez. Bai, hor adibidez, kantu hori aiande eta biek pantaila baten parean hasi ginoen, soinuk harta biek grabatu eta berak bazuen ideia bat eta ni hasi nintzen hola bestitzen sinpleki eta gauzak ez dakit horrenak pasa ginituen. Ez genekien ere taldearentzat ari ginenik edo jostatzen ari ginenik. Eta poliki gauza batzuk grabatu eta berak moztu zituen eta izan zen olako istripu bat, bereziki bada parte bat dilearekin gitarra bakarrik da jo ezak nahi baduk. Jake lortu diagun gitarra ondo entzutea, espero baina ondo entzungo zuela zuek, Eta zati hori, gauza aski ez dituk ere kontra denboran, baina pixka bat erritmikoki pixka bat hautsia duk, eta justu grabatu ginean gauza aski linear bat, eta geldituz berak aianek saguarekin edo moztean, eman zuen olako gauza bitxi bat, eta beraz atxiki ginuen, pixka bat mugitu zuen, eta atxiki ginuen erritmika hori, baina hasieran jotzerakoan etzen bat ere hori, eta beraz gero behar nuen nik beheskuratu ordenagailuarekin mugitu ginuen erritmika behia. Eta beraz, istripuekin ere hainitz gauza frango istripuei esker komposatu ditugu ere. Ados. Gehien bat gitarran, egin dezake, nik istripu hainitz egiten ditut, baina istripuek beti badute honik gurean hasteko. Ados. Hori, aipatuek, adibidez, nola da, konfinamentua dela eta asko etxetik egiten zenutela, baina orokorrean ideiak lokalean ateratzen ditu, edo etxetik eramandako ideiak lokalean lantzen dituzue, ala etxeko lan gehiago daukazue lokaleko lana baino? Uste dut ala ere gehien bat lokalean abiatzen dela. Ados. Zerotik behintzat ardura lokalean zerotik abiatzen gira, eta gero bai lantzen dugula, eta pixka bat bakotsak beste norapait ere maiten duela, eta gero behiz biltzearekin kontrastatzen dugula. Baina egia, adibidez, bankajot kantua hori bai Julenek konposatu zuen osoki, eta bazituen, nik idatzen dituen hitz batzu urte bat lehenago eta moldatu genituen, eta urtik abiatu zen, eta beraz bat batean proposatu zigun kantu bat, baina orokorrean konfinamenduan edo bakotxa etxean preso zelarik egia da egin ditugula, desberdinki lan egin izan dugula. Bai, azkenean. Eta ameslariak kantua ere, adibidez hori etxean konposatutako zerbait da, eta gero lokalean garatu dena, baina orokorrean iduritzen zait kantu gehienak, edo normalean hasteko gehien bat lokaletik ateratzen ditugula, eta gero bakotsak lantzen duela bere zatia, eta errepika gero pixka bat moldatzen eta ibiltzen girela. Ados. Eta adibidez, zuek zuen taldekideak
musika ikasitako jendea zarete, ala zan edut teoria musikaletik eta badaukazue formaziorik, edo gehiago zarete esango dugu autodidaktak edo? Beraz, pixka bietarik jandezake. Hor, nahi baduk Julen eta Leirek, Leirek aurten bukatudik, baina musika eskola batzuetan ibili dituk Tolosan, Oksitaniako Tolosan. Oraindik hortan duk Julen, baina Leire ibili duk bai gehien bat kantua lan zen, eta beraz teorian ere aski bi hauek beste bi zaharrak baino jantziagoak dituk, eta baina hala ere denak pasagituk musika eskolatik. Ni berez trompetista nauk, trompetarekin hasi nindian musikan, eta aski berant gitarrera pasa, bai gehien bat liceoan edo institutuan, eta hor, bai, 16 urterekin edo denek jokero izan nahi genuelarik, eta azkenean, baina ritmo aski apalean nuk baitizpada hainitz aritu ere, baina beti maitoto izan diat gitarra, eta azkenean lotu nuk zinez proiektu horrekin, Diabolokiwi taldean sartzerakoan, ene burua enian baitezpada gitarristatzat jotzen, eta azkenean poliki ene lekua indiatere taldean, eta baina gauza beraduk aianderentzat, aiande basu jolearentzat, beste instrumentu batzuekin hasi duk ere, akordeonista duk, eta gaur egun ere klarinetista ere baduk, baina basuan berdintzu hasi duk 14-15 urterekin, edo nera bezaroan, eta gero janezakek instrumentu hau bederen gehien bat bakarrik edo YouTubeko bideoekin eta landu izan duela. Pentsatzen dut ere instrumentu horiek behar bada jok espiritu edo bakarka edo lagunen artean ikasten direla ere. Horrek ez zik egan nahi musika eskola batek sekulako aportazio ere ekartzen aldoela bai teknika lantzeko eta ere harmonien bilatzeko eta hor egia da hori nahi nean galdetu. Bai. Hori urrengo galdera, dekela ea harmonio. Ea harmonia funtzioak bilatze dituzuen, ala akordeak belarriz bilatze dituzuen, ez harmoniak bilatze dituzu, ez? Bai, nik ez, baina beste bai. Esandakoa egitek eta jazta, ez? Instrumentalan adibidez, ez gituk sobera, berdin teklatua berantago heldu baldin bada, teklatua bestituko diau gehiago edo akordeak aberastuko ditiau bukaeran. Baina gehien bat ahotsetan eta hor bada bai lan handi bat harmonia ezberdinen lantzeko eta egia gure melodiak ez direla baitzpada kanta egesak edo nolagan pixka bat Bai. Bidaiatzea dela. Teknikoki, nik uste, teknikoki eta harmonikoki ze askotan biak batea zehaztik, ez? Baina nik uste ator lan itzela dagoela. Hemen norbaitek galdetuik, hombre, momentutxo bat, emaiak, ea punto lortzea den hau, etzi gaztik emango. Ojo, igual emagozik. Barkatu, baina, etzau behar guai.
barkatu jak, amaiur, baino Lasai. arpidetu indituk, Praimekin, eskerrik asko Joseba, eta hori, zaukeat Praima jotze baldimaek opari, o Praima botatze baldimaek opari bezala zutagarren soloa jotzeiat. Eta, bueno, horregatik hartu gediat gitarra. Baina hori, norbaitek bere Twitcheko nika. Galdetzerik gaber, funk abestiak konposatzen dituztenak, dream pop abestiak konposatzen dituzten pertsona berdinak diren, edo bakoitzak trebetasun ezberdinak dituen. Ez dakit zuk ulertze dezun zesan nahi duen. Bai. Ea bezeinek duen pixu gehien komposizioan kantu estilo bakoitzaren arabera edo. Hori da galdera nik uste edo... Ez dakit. Bai, behar bada, ea kantu batzutan gehiago gitarra eta basuak ere maiten duten komposizioa eta beste kantu batzutan beste estiloak jojatu direnez beste batzuk. Ados. Ez da, Nikola ulertzen dut galdera baina guk ez, ala ere aski kolektiboki orokorrean edozein estilo jojatu kolektiboki lantzen diau nik gehiago rock eta metal zalea izan nuk luztaz eta horiek gehien bat taldean sartuz eta talde anitz ezagutu eta deskubritu eta pixka bat belagiak beste soinu batzuei ere ireki diteat eta pixka bat elkar elikatzen diau ere gure entzunaldi ezberdinak musika entzule amojatuak egituk laurak eta partekatzen diau ere gure artean entzuten duguna. Hori aipatu bernean. Eaz influentzia aldetik, bakoitzak influentzia oso ezberdina dituzue, edo ze influentzia dauzkak adibidez pertsonalki? Egeran, nik biziki astapen batean, rock edo metaletik heldu nauk, eta txipitan sutagarren fan gero gehiago behitzarrakek influenziatu nik. Ez baitizpada jokoan, baina melodia eta horrelako kontuetan, ez? Bai, behar bada bai. Eta bestela, azken aldian taldea osatu ginolarik, atea ziren Wolfpack bezalako talde batzu, maite diau bizik ere Parcells taldea. Horrek australiarrak dituk, baina garai bat Berlinen edo bizititean eta Frantziako label batekin ari dituk. Eta azken aldian ere atea pare bat kantu. Eta bestela azken diskan ere soinu batzu teknikariak aipatu diak joan aldean residentzia denboran, baina soinu horrek iduridik kantu hau eta justuki nik antzianean duk deitzen duk bikote batzean bi gizonek kantatzen zuten eta bat hiltzean biziki gazte eta beraz orai bakarkako arekin ari duk bestea. Eta gehiago zauletik edo heldu dituk, baina gitarran biziki kokota pixkat gauza aski diskretak dituk gibelean eta soinu biziki modulazio harin batekin, baina biziki politarekin. Eta beraz, teknikari horrek berriz gure soinu teknikariak aipatu zatan hori berriz eta azkenean asmatu zian justuki kantu hortatik pixka bat inspiratu soinua pixka bat hortik atea bainoan ere. Eta gero bestela, ez dakit, talde hainitz dira ditugu gogoan, baina aipatu horiek eta beste frango ez dakit ez azkit denak edu. Lasai. Nik uste kompozizio aldetik igual ez dagoela zer gehiago, beti aipatu daiteke zeu zer gehiago ez, baina urrengo atalari pixkat helduta,
eta hemen eskuineko eskua hola mugitzen aditzeala ikusi diat, eta teknika aldetik nun mugitzea, hori double stop rollo hori gustatzen zaik, asko nabaritu diat hori, azkenean funkaren esentzia dela, ez? Eskuineko esku harin bat, eta nota emanak, nota ghost notes edo deitzeien horrekin landuta, ez? Hor mugitzea iz gehien bat. Unka azteko nik hola ulertu izan diat, edo entzunaldi ezberdinekin eta holako zerbait atxeman diat. Gero egia ezan orain arte usaian Stratocaster-etan sokak behuntaik pixka bat urjunago dituk, eta beraz joko zikinago bat ere egiten alduk edo nota batzu, baina hor, zekean nola ditzen diren euskaraz hori, baina fretak edo bokinezko maja horiek. Bai, euskara, uste, akzioari buruzari aiz, ez? Erderaz la akzioen deitze ziok, sokak mastiletik dauden distantzia hori, ez? Izan daitekela beherago edo gorago, nahiko goia handara mazkak. Bai, usaian bai, baina hor berriki behar izan ditiat pixkat aplanatu denak. Rasteak. Eta beraz gero gitarraren medikuak urbildu ditik sokak hainit, beraz pixka bat desberdinki beharko diat usatu ere hori desberdinki jotzeko. Azkenean fite jotzearekin behar ez dituzkan sokak ere onkitzen dituk. Eta beraz batzutan aski nahiko garbi ateratzen alduk, baina ez dik beti barkatzen ere. Eta beraz, adibidez, lehen diskako kantu batean, badiau, behiotzen aldi, ate berdin, eta... Josak. Eta gero zikinago jotzen diatola. Beraz, sokak iduritzen zitzakan, sokak urjunago zirelarik, pixka bat erretxago zela, soinu parasitorik ez txartzea gehiagi. Kaso jargi gabon. Eta hor berdin kasu gehiago eman beharko diat nik uste. Sokak mastiletik urbilago direlarik. Etxekiat. Berez, nik esperientzia propioz behintzat, klaro, igaian ez aiz oso solista gehiagoa, ez ritmikoagoa igual, baino zenbat eta gertuago mastiletik, oainik eta errazago dek jotzea, ezkerreko eskualdetik, ze noski, azkenean indar gutxiago egin berdek nota lortzeko, baino egia dek eskuineko eskualdetik igual ezberdintasun horrek jotzeko eran zerbait eragiteikela, ez? Bai, eta gero, ni beti, jaiten da justuki Stratocaster-etan akzioa aski gorra dela. Bai. Eta nik maite diat, ere pixka bat gitarrekin borroka zerbait senditzea ere gauza pixkat fisikoagoa izitea, eta azkenean soinua gehiago ez pedalekin eragitea, baina eskuekin eragitea, eta ez egia da bestela pixka bat kasik sok batzuk akzioa sobera apal balin bada, kasik sokak ez balira bezala dela edo. Ez osainuk, bai, usaia kontu balduk negustuko, eta gero gitarista bakoitzak ere badetik bere gustuak, usaiak, eta
Eta, bai, baina nik, hola ikasi diat, aski, eta behar bada luxu hau, behar bada soken urbiltzea, eskertuko diat ondoko hilabeteetan, Nik uste baietz. Nik uste eskertu baietz. zideduk, Eta, baina, esan. Ez. Ez, hori praktikatzeko rutinaik edo badaukak, edo esan nahiat badaukak, gitarrarekin jartzea izenean praktika rutinarik erabiltzeek, edo momentuan nahi dukena jotze duk, edo nola egire praktika errutina zengo benikek. Egia ezan, maleruzkiztiat nahi bezain bat jotzen, edo astirik lana izaten, eta bai. Beste, normala. sobera gauza iten delaik, autotu behar da ere batzutan, eta baina egia da, hor, taldean, pixka bat, geografikoki ere biltzeko eta zailtasunak ditia, justuki, batzu Tolosan bizi direlako, eta bizi erritmo ezberdina ditiau, lan ezberdinak ere, eta beraz, elgarrikin errepikatzeko eta ez diau beti tarterik edo lortzen azken aldian. Eta beraz, kontzertuak aitzin, ez badugu kolektiboki praktikatzen, etxean ere bakotxak lantzen dik, eta beraz, nik usu gure kantuak pasatzen ditiat, eta gainetik jotzen diat. Gero, kontzertuetan igo augetik, eta ala ere pixka bat, edo horrai asegituk gehiago egitualizatzen, edo pixka bat momentu baten hartzen, eskumutu jen berotzen ere pixka bat, gertatzen hor duela marrekin izkudan duan joa itzin kasik kantu guziak pasatu ditiat gitarrean amplirik gabe, gitarra hutsik txoko batean jarrinok, eta ni hau pasatu ditiat jif nagusiak, automatismoak eta indartzeko, eta beraz, holako gehien bat gure kantuei, ene gitarra pratika lotzen diat gehiago gure kantuei, eta faltan senditzen diat, ala ere berdin errepertorio bat, nahiko nikek errepertorio bat ikasi, gero bereziki komposizioan ere askeago izaiteko, eta berdin askatasun gehiago izaiteko komposatzerakoan, edo automatismo gehiago, edo plano batzuen saharazteko egeskiago, sobera mentalizatu gabe jo augetik edo. Pentsatzen dut, gitarrista guztiek beti hobetzekoa dutela eta gogoa dutela, eta beti beren mugak edo ezagutzen dituztela, baina nik uste muga batzen gainditzeko, errepertorio baten jojatzeak eta ahal bezain anitza litaiken errepertorio hori. Igual baita errepertorioan dekin pixkat zeure konfort leku hortatik ateratzea, ez? Azkenean zeure ura gauza berriak ikastera behartzea, ezta? Bai, ahunt. Eta ere beste musika batzu esploratzera, eta bai, konfortetik edo erosotasunetik ateatzea, eta gero horrek ere maiten gitu beste soinu batzuen bila joaitea, hif bat lantzean ere gero gibelean, gitarrista baten gibelean ere beti soinua ere bada, eta beraz, pixka bat, teknikatikat ere maiten gitu beste esplajoteetara eta beste soinu batzutara. Soinua aipatu dekela, ze soinu erabilioi duk, esan nahiat Fender batekin abil, Fender Stratoa duk, ez? Eta ze amplirekin mugitzea eta ze efekturekin edo... Beraz, Blues Junior, Fender Blues Junior batekin ari nok. Pixka bat aja moldatua duk beste bafle bat dik, bigarren eskukoa edo erosinean. Eta gauza
anitz bigarren eskuko erosten diteate, azkenean be gitarra hau ere bai, eta pedala gehienak ere bai, eta begia da lehen diskotik bigarrenera teklatuek hainitz baldintzatu dutela diska, baina teklatuek aitzin aiandeta biek basua eta gitarran material asko erosiak ginuen ere, eta beraz guk ere efetu diska batetik bestera efetu hainitz gehitu dugu, eta hortarako ere beharrezkoa izan da ere teklatuekin bai, uztartzea, ez? Bai, hori da, bai. Eta gehien bat azkenean soinu behitasuna, nahi duriko gehien bat guk dugu piztu alde hortatik, edo pedala hainitz hartu ginuelako, beraz, akordatzailetik atera eta sartzen dugu overdrive batean, ondotik badiat kompresore bat, justuki Koji Wang edo Wolfpack aipatu dira, eta Koji Wangek hainitz kompresatzen di bere soinoa, baina badik kompresoreak badik beste, nik nahiago diat egia ezan soinu dinamiko bat, baina kompresoreak abantaila bat dik clean soinua edo soinu garbia bustatzen aldik ere, eta overdrive augetik baldin bada, pixka bat ekilibratzen alditik desberdintasunak. Eta beraz beti aktibaturik uzten diat, hola segurnuk clean eta overdrivearen artean ez dutala desberdintasun handirik ukanen soinuan, eta ez dutala galduko edo gehiegi irabaziko, eta beraz kadenaren astapenean agertzen duk. Ondotik kompresoretik modulazio pedala bat badiat, modulazio askorekin, baina gehien bat baliatzen diat Chorus bat. Chorus, bale, chorus o chorus, bai. Bai. Vibrato bat, eta beste bat, ez dakit zer den, T, Z, F, baina, soinu hori biziki hau teoriak ekin edo teoriak kantuan baliatzen dugu. Chorus baten antzekoa da, baina... Bai, chorus exageratuagoa bezala, ez? Bai, pixka bat, eta badu beste timbre bat, beste ez dakit. Eta hemengo lehen posizioekin, hemengo posizio. Zubikoa, ez? Bai, biziki... Bai, gustatzen ziak. Eta beraz, modulazio hortik landa sartzen duk dile batera. Beraz, dile hori duk TC Elektroniken flashback. Bale. Eta beraz hortan 3 preset grabatzen alditiat. Eta hor zinez badiat dile bat bezitokinen hortzantzakoa modulazio hainitzekin, beraz... Nahiko polita, eta gero beste dile gehiago tap dileak edo aski klasikoak, dile aski klasikoak. Ondotik hortik atea eta auto ua bat erabiltzen diat. Gutitan, baina... Eta ondotik G-verba bat, berdin TC Elektroniken Hall of Fame aski famatua dena. Nik ere bat zeugea doritxe. Beltza du hori, ez? Ez, gorria. Nik zaugat TC Elektroniken nola duk? Trinity ustea dekela, Trinity edo. Bai. Bai, oso antzekoak izango dituk imaginatzeiat. Bai. Ikuste baietz. Eta hor badituk
reverb tradizionalak, hall, spring, bon, horiek, eta gero beste batzuk gehiago modulazio pixka batekin, edo shimmerra, ez da egite zautzen duzu, aski... Hola, esan da, atzekiat. Pixka bat goiko harmonikak edo kantatzenetik. Vale, bai. Bai, oktabadore bat bezala, ez? Azkenean. Bai. Ha? Bai, goiko oktabak kantatzen dituena. Eta bon, beste batzu ere, behar bada influentzietan ez diat aipatu, behar bada pixka bat jokago den talde bat, Folt. Ez diat ezagutzen. Hore, inglesak dituk nik uste, eta kantaria greziar jatorrikoa edo hola. Soinu mailan bai izan direla ere influentzia gisa onartzen ditugu ere guk azken diskarako, eta bai, olako giro batzuekin eta olako giro batzu sartzen die beren gitarretan, eta ara. Ederki. Teknikaren arloa pixkat amaitzeko azken galdera batzuk diretzat. Tapina jotzen baldakik. Ez. Bale, Usunik ez. Etzio garazorik. Bueno, aprobau emango jau. Hori, azkenean beti guztia aipatzen zioat, teknika oso mitikoa, euk lehen aipatu duken bezala, hori, nerabea izenean, gitarrakin astea izenean, nahi duk en plan de, hau nahi diat, ez? Eta, sin maz, oraindik pixkat txorrada horri jarraituz, galdetzen diat, en plan, ez dakik tapina jotzen, baina ez, broma izan oidek. Ze, bromak aparte, tapina jotzea baino, zailago irutu zaiak seguraski, badidez, zitokinen hortzantzako estrofa hortako riff hori. Hor, tempoarekin eta lehen aipatu diagu desente jolaste zuela, gustatzen zaizkizu, tempo arraroak edo tempo zailak edo etzekean nola esan. Bai, egean hori, aipatzen duk astapenek hori. Bai, beraz, hori aski hautsia du, eta pixka bat gure lehen fanak pixat kesu dituk, azkenean ezin baita dantzatu edo hasten dira eta despistatu egiten ditu. Hombre, lauan dantza egin beharrean, 7-8 edo dena delakoan egin, da jazta, ez da barazorik, ez? Nei adibidez hori oso interesgarria irutu zirean, zue, ez dakit badakizun tier listaren asuntoa. Bai. Hor entzun zintuztean izan, en plan, zer dago hemen, en plan, ostia. Eta, bai, eta gero beste kantu batzutan ere jolaste duzu horrekin desente. Bai, teoriaken ere badugu bost denborako zerbait, edo bost hortxako, horiek bateriak ekarri zuten, baina itokinen riff hori edo tempo hori azkenean gero ere atxikitzen, bukaeran ere atxikitzen dira, alde progresibo hortan ere, azkenean berdin atxiki dira, eta ara basoak iten du beti berdin eta beraz bai, ritmoekin jostatzea bai, pila bat gustatzen zauku, eta hola segituko da. Eta azkenean, behin ulertutan hola funtzionatzen duen, aski egeski jotzen dira. Astapenean kostatu zauku, baina gero behin sartuta, orai kasik komplikatuago laike lauan jotzea. Eta bai, gero automatismoak biltzen dira, eta bai.
Ados, pixkat igual onja sartuko gaituk beste arloan dekela hori gusto pertsonalak edo hemen zeudek galdera oso arraroak batzuk kriston barre adibidez eta honek ematezik aukera esateko izugoren partez izugo hegazkinekoaren partez itzuliko dela iparraldera eta palan paliza bat emango ikela hori bere partez hori esateko esan zian aurreko astean elkarrezketatu durianean eta berari izugorik grazia asko intzioan galdera honek dekela zein de ire tonalitate gustokoena edo baukak tonalitate gustokoenik arrazoia dena delako izan da ere, komodoago delako, adibidez mi baten jotzea, gitarra estandar baten, edo? Bai, da gitarran ardura mi edo larrekin aski, egeski moldatzen girela. Gero, bon, enuk ahots nagusia, baina lehenago ere rock talde batean edo ska rock talde batean ibili indian eta hau hartu nindian ene ahotsaren zat adibidez mia ez dela baitezpada egokia eta pertsona hainitzen zat oso apala den tonalitate bat da mia, beraz mia bazter nezake eta ez dakit bestela metaletik heldu girenez drop D edo drop C-ak gustatzen tozkigunez, berba, gehiago hortik erantzunezak edo. Ados. Baina adibidez, Diablo Kiwin mi estandarren jotzek dena, ez? Etziok dropik inun, edo baziok? Bai, ez, nik dena mi estandarrean, baina justu aiandek bai batzutan drop-dean sartzen ditik kantu batzutan ala jotzen dik bai. Erre basu hori lortzeko, ez? Bai. Baina bestela nik ez, ni beti estandarrean. Ados. Eta hori, ire gauzak gogokoenekin hasi gaitukela, eskatuko dizkiat lehenengo talde gogokoena bat esan ahal baduk? Ados. Ez da egit, behiz txipitako atxik nezake, itoiz bat. Itoiz, ez aiz lehenengoa itoiz esateuna usteiat, atal hontan, eta eske itoiz izan erraziok kristona dekela. Hombre, justu ontsa etorriek tasio zudup izuo, ja, esantzio bat, pala partidaren esantzio bat. Eta tonalitatearen galdera ere indiagu eta esan zidak mi edo la, ez? Esan diagu. Ez. Nik ez mi botatzen dut, eta la ere... Mi bota guala ahotsagatik, baino gitarrista bezala, igual hor mugitze itzeala bezala ulertu diat. Hain ez diat ondo ulertu neuk. Bai. Musikalki ez baitez bada. Eta hori talde gokoena eta gero diska gokoena, ez zeukak zertan itoitzena izan berrik? Kaldera zaila dituk, bazekia, baino... Bai. Nituen besteak hobeki begiratu zipatzeko. Ez dakit, diska gokoena azken aldian hainitz pasatzen dutena. Bezenako ez, Pelasen azken diskak, biziki egunero bide anitz egiten dut, eta beraz musika bidean beti musika entzuten dut, eta ustu entxufatzerakoan tresna ezartzen dit alfabetikoki lehena den kantua. Eta beraz Pelasen azken disketan diska doble bat edo egindik A, B eta D, E izkiekin eta beraz A beti sartzen ziak eta oraindik gogo handirekin entzuten diat, beraz berdin Pelasken diska doble hau bai biziki
bai progresiboa ere, eta biziki Ados. apreciatzen diat. Eta ja, el trio Calavera amaitzeko, kanta gogoena. Ha. Ez daukak zer, burura etortze zaiken lehenengoare esan aldeek, ez teek, ez teek handola esan. Ulertzeiat galdera zaila dela, baino ez teek hain garrantzitsua. Bai. Ez dakit, diska, ez baitut izendatu diska, gustukoena edo urgatzen edozein kanta, ejan dezake. Ados. Hemen dauzkadan galderai begira, hain naiz. Zein da hori Diabolon gehien kostatzen zaizun gitarra atala edo nahiko erosozoa zorokorrean? Egia ezan gehien bat jabagajia izaiten aldena, da pixkat dantzan, zangoekin dantzan ibiltzea pedala aldaketa hainitz baititut kantu batzuetan. Ados. Bereziki zitokinen badut olakorik, eta ameslariaken ere, edo beroketa klimatikoan ere, hortan ere, pixka bat, dantzan ibili behar da bai eskuekin eta bai zangoekin, beraz horiek dira berdin hiru kantu zailenak alde hortotik, soinu ahalbezain soinu txukunena ateratzeko, edo ez distortzioa momentu honean pizteko edo itzaltzeko, eta egia da pixka bat iztojatzen aldituela parteak ere gaizki zapatzen badira, edo momentu pixka bat berantegi, edo gero desberdintasun hori mozten delarik ikusleak edo entzuleak ere nabaritzen du nik uste, edo pixka zerbait eta zoartzen da, eta beraz berdin gehien bat eskuekin baino, zangoekin ditut zailtasunak, arazoak. Eta gainera ere kantatzen dugunez ere, batzuetan, ez da banka joten ere, bukaeran kantatzen dugu, eta justu kantua eta segidan gitarra soloa ere sartzen da, eta beraz, batzuek gitarrista batzu biziki usatuak dira, eta biziki ongi kudeatzen die hori, baina ni oraindik badiat lan ongi kudeatzeko parametro guztiak, nik uste. Ados. Bueno, eta esan beharko hauke riff bat, espezialki zaila, edo eroso habil, ez daukak zailtasunik, gola esatekena, kontzertua jo aurretik egiten dekenean eure errepaso txiki hori, esatekena, zati hau gaur ondo jotzea den, ez daukak horrelako zatitxorik. Azkenean, aurkezpen kontzertua egin dugularik, lehen kantua biziki gitarraldetik biziki simple da, hugin, arpeggio lasaiak dira, baina hainbeste nintzen urdurin, ezin jo, azkenean simpleago izan entzen gauza bizi batekin hasi, ez eta gauza geldi batekin hasi, eta behingoan ez dut petiorik egin, baina justu hiru nota jotzeko, pixkat, da momentuen arabera, eta gero, berdin ameslariaken ere badira zati batzu pixka aski fite heldu direnak. Jo ezakea? Bueno, lasai. Berotu gabe harrapatu.
Ez, baina, ara, heldu dira, badira, eta zangoekin ere behar ditut kudeatu aldaketak eta gero berdin soloarentzat ere, ara, ongi, soinuan ongi ateatzeko ere, ez diat, gauza batzu, pasarte batzu badituk aski bereziak, baina, orokorrean, orai baina hobeki ateatzen da. Ze soka neurri eta marka erabile oidek, edo esan nahiat, horren frikia aiz, edo ez egin porta? Oartu nauk egur horrekin, usaian egur beltzarekin edo aritu nauk, gitarra hau aski behia, badik urtea eta erdi baliatzen dutela, baina tekeatea urduritasuna gatik den edo iduritzen ziak egur horrekin izerdik gehiago botatzen dutela. Eta beraz sokak askifite erdoiltzen zauzkidala. Eta beraz berdin aldatuko diat, baina tirantea duk 10-50 eta ernibolak baletzen diat. Ados. Aski autu klasikoa edo. Baina berdin badira beste zer dira elixir edo lakoak aski luzeago irauten dutenak, eta ez dakit, behar bada probatuko ditut hauek ere, eta baina orain arte horiekin beti eroso, baina azken aldian, azken 3 soka fin horiek aldatu behar izan ditiat, aski erregularki gehien bat izerdiagatik. Ados. Eta pua aldetik, ze pua erabiltze duk? 0,8 milimetrokoa eta Dunlop mitikoa ez? Bai. Bueno, txarra ez dauka zertan, azkenean ez. Egin behar dekenan arabera, pua mota bat ez? Bale, ziok galdera bat oraindik ez dena egin, eta guztiei egiten zieten galdera baek. Bueno, egia esan galdera ia gehienak egiten zizkiet guztiei, baino jendearen arabera eta batzuk aldatzen juten hauk. Baino, hau baek galdera bat guztiei egin zietena eta guztiei berdin egin zietena. Zenbat diru gastatu gitarratan? Eta zenbat dauzkak? Ez zan beste azkenean ejan bezala bigarren eskukoak edo erosten baititut, gehien bat. Hasi nindian Ibanez xuri batekin, ez gama astapenekoa edo, Gio hauetakoa edo? Bai, gio horietako bat. Xuria zen pastilla beltzekin, eta biziki eroso nintzen, baina geroztik gero bordalera izan nintzen ikasterat, eta Fender lehen Stratocaster erosi nuen Mexikar bat, classic player bat, 60 markadako kopia bat, eta custom shop 69 pastillekin. Eta hori biziki, afektiboki biziki lotuanok gitarra hori, baina aski faltsua duk, eta usul luthierraren gana egorri diat, 2 luthierrei, eta oraindik, aski faltsu. Horrek dik biziki akzio gora, baina, lotuanok azkarki gitarra hori. Eta bestela, badiat, Ibanez hori saldunian behiz edo musika denda batek hartu ziakan behiz gibelera, eta hartu nian Squire Classic Vibe Telecaster bat, beltz eta zurita beltza, biziki polita eta soinu nahiko onarekin. Berdin elektronika beharko diat aldatu, baina eta pastillak behar bada ere bai.
baina orokorrean biziki erosonuk ere bigarren gitarra gisa erabiltzen diat. Aha. Orduan, momentuan 3 gitarra dauzkak, edo bi? Hiru, bai. Bi Hiru. Stratocaster eta telea. Eta telea, bai. Eta Ados. hau duk Amerikaja, deluxe bat. Hau. Eta, hortan biziki eroso nauk. Eta, entzatu ditiat beste frango, baina egia, bai, horren lekua hartzeko beharko dola argumentu frango ondoko gitarrak ara. Soinu aldetik ere opzio frango badiat, switch bat badiat ere volumena ondoan eta bakarrik pastilla doblerik ez badut ere, sartzen alditeat bi pastilla algarrekin eta joko... Aukerak ez? Aukera desente. Aukera hainitz badiat horrekin. Eta gero biziki eroso den erosonuk horrekilan. Gainera ez duk desafinatzen, atxikitzen dik biziki ongi, ara. Beraz, eta hau behazkenean balio duen presionaren erdia baino gutiago erosi nuen. Beraz, afera ona egin, ez? Bai, kompra ona. Eta gainera interneten eginen, pixka bat ahiskatu nintzen, probatu gabe. Ostia! Bai. Eta beraz, ara, eta berdin, eta pedalekin, ere berdin gehienak bigarren eskukoak erosi diat. Hortan, dirua gastatu diat ere, eta galdu, batzu, baitira nahi bezain untxa ibiltzen eta behiz erosi behar izan baititut beste batzu. Baina orain dituztanekin pozik nauk. Bakarrik akordatzailea eta jeberba behirik erositiat beste guziak bigarren eskukoa dituk. Ados. Eta amplia berdin bigarren eskukoa eta beraz gitarretan, dirua behar basua eta biak ditugu diru gehien ezartzen instrumentuetan, baina orokorrean balio dik edo, kapritxo guziek balio die. Ados. Muchas gracias, Sonia, por tus palabras. Al final, como hay muy poco euskera en Twitch, pues hay que empujarlo y en eso estamos. Muchas gracias. Justo etorri duk, hori, esan ez, hace plazera euskera Twitchen entzutea, ez du ulertzen, baina hori, bere hitzak ematera etorri dek eta horregatik gelditu nauk, berari kaso egiteko. Ados. Nik uste atal hontane, igual, amaitzeko hori, gusto pertsonel atal hau, esango izkiak bost gitar jole gogokoenak edo, badautzkak. Bai. Konfinamendu garaian behiz piztu behar zuen Red Hot Chili Peppersek eta beraz John Frusciante dudarik gabe hor sartzen diat. Ados. Askotan oso, nola da, ingelesez underrated esateana, ez? Jendeak pentsatzeula ez dela ainona, baina oso ona da, ez? Bai, eta hainitz akordeetan ere usu behatza ere hola sartzen du beste posibilitate batzuin sartzeko. Kantu batzutan ere badik doidoia desafinatua duk hobeki sonatzeko. Zinez, eta maite dutan taldea da ere horroak, baina hainitz ekarridik eta entzuten delarik, kantari batzuen ahotsa bezala segidan identifikatzen den gitarrista da, eta beraz, zinez gustuko duta gitarrista. Eta gero berdin Euskal Herriratzeko edo lehenago aipatu dut Berritxarrak eta uste dut gorka urbizuk bai
kantuan melodietan, baina ere gitar riff ezberdinetan, baina ere komposatzeko maneretan eta biziki maite dutan gitarrista da, eta eta liveetan ere ahi-gahia da nola biak kudeatzen dituen. Egia da, nien izgai adibidez biak ongi, bai ahotsa eta bai gitarra ongi kudeatzea, eta ara zinez bai, miresten dituzten gitarristak dira edo musikariak dira horroak, eta gero bestela ez dakit, hala ere musika, Euskal Herrian bada musika maila biziki ona dela ejan nezake. Eta beste izen bat bere ni Pink Floyd zalea nuk ere bai, eta Gilmour ere biziki maite dira, bere melodia aski simpleak eta proposatzen ditik, baina ara, musikan ez da beti egez ere simpletik simple eginez ere asmatzea, eta hori nik uste kalitate handi bat da, arte guzietan horroak ere simpleki harituz gauza ikaragahien sortzea, eta emozio handien piztea, eta beraz Gilmour ere isak nezake zinez lista labur hortan. Ados. Eta Aitor Gorosabel. Aitor Gorosabel. Berak ere egia da biziki, lehenago aipatu bezala, biziki ongi kudeatzen dituela bai kantu eta gitarra eta broma zen da. Kanal hontan zute garen fanatikoak garelako, eta beti esan beharra dagoelako hori. Baina duela 10 urte begiak itxirik ejanen nuen, gero nola ejan, influentzia gisa enezak ejan, ene jokoak gaur egun zordio dala Gorosabeli, baina egia da, miresten, bereziki Kobetamendi nire ikusi ginuen, ukan ginuen parada jotzeko ahotseneak edo kudeatu zuen, justu Behitzarrak aitzin gomitatu zituen 8 talde edola, eta hauen artean ibili ginen Kobetamendin, eta justu gero beraz kontzertua gozatu ahal izan genuen. Ederra. Eta sartu zelarik ikaragarria izan zen, eta biziki argigarria izan zen, ere nola Gorkaren begietan miresmen hori irakurtzen zen, edo aski argigarria eta onkigarria izan zen. Nola bizkat, ez dakit, bakotxa bat diten bere jainkoak, eta azkenean Behitzarrakek ez dakit, ahakastaldetik edo sutagarrena edo gainditu izan du, baina hala ere ikusten zen miresmen hori, gaztetako, bai hori da, eta gure artean aipatu ginoen ere, eta biziki polita izan zen. Beraz, sardezaun ere listan. Eta, pixkat, 11 eta 20 dituk, terdi galdera edo bukatzea izan nahi du nire asmoa, baina hasi azken galderetara jun, eta pixkat euskal estenari edo euskal estenari buruz pentsatzeken aipatu baino lehen, baukakola kontzertutako anekdota graziosoren bat aipatu nahi dukena, etzekiat, bat oso mozkorra zehoala eta etzekiat intzian, ze, olakoa? Berdin gure azken kontzertuan izan ditugu arrazo batzu, jo dugu Arbonan Lujaman, eta gitarristei beti gertatzen zaie soka baten haustea eta kontzertua moztu behar izatea, baina hortako ditugu beti beste bat badugu atzetik, eta hor nola jaiten da, bomboaren pedala utzizako julen, eta beraz bigarren kantu bukaeran gertatutako,
eta beraz moztu behar izan dugu kontzertua. Batzuek uste izan dute soinu justu jendea horbiltzen hasia zen, eta uste izan dute soinu frogak amaitzen genituela, edo ez dakit. Baina guk untsa hasia ginen kontzertua. Eta beraz, hola gelditu behar izan dugu, eta azkenean uste dut, Anarik ere jotzen zuen beste eszena batean, eta uste dut Mikel Bap ibiltzen dela baterian Anarirekin, eta horrek utzi digu bere pedala bomboarekin segitu alizateko. Ez ara pixkat azken aldiko anekdota fresko-freskoa. Ados. Hori, pixkat bukatzen joateko azken gai bezala, nola ikustedekik gaur egun Euskal Herriko musika egoera, eta haian espezifikoki galdetuko nikek iparraldean nola ikuste duken egoera, edo ea iparraldetik hegoalderako salto hori nola ikuste dukan, edo eukze gogo eta daukakan horrekin. Berdin, ez dakit, usu garai batzu ere idealizatzen dira, eta ez dakit gurean batzutan iduritzen zauku ez dela talde hainitz, edo ez dela talde haundirik, edo krisia egonkortu batean instalatuak girela. Bai, eza. Eta berdin, berritxarrakek utzi zuelarik ere pixka bat batean, mundu mailan ginuen talde bakar edo bakarrenetakoa desagertzerakoan behara pixka bat mundu baten bukaera bat bezala irakurri dugu hori. Baina gero uste dut hor aski zaila dela egoeraren irakurtza bereziki pandemiarengatik. Eta behar bada tendentzia batzu indartuko ditu pandemia horrek, joera batzu edo jadanik instalatuak zirenak musika mailan, eta baina aski zaila da ikustearen nola berriz abiatuko den, kontzertuak nola berriz abiatuko diren, ikustituko kontzertu gela hainitzek itxi behar izan dutela, eta behara bankajota bat ezagutu dutela, eta beraz egoera dramatikoak edo ikusi ditugu kultur mailan orokorki, baina gizartean ere kultur ahlotikat ere gizartean. Eta ez dakit guk talde gisa egeran aski hasi behiak gira kakotxen artean, edo laukotea 2018an osatu zen, eta aski fite kontzertu frango egin ahal izan genituen. Eta bereziki egin ginuen itzuli bat, zazpi lujaldetuk deitu ginuena, eta zazpi egunez lujalde bakotxean gauero jotzen genuen, Beraz, egualdean jotzeko aukerak izan ditugu, ateak aski zabalik atseman ditugu, eta orain ere ematen du behiz abiatzen direla egualdetik eskaerak. Pentsatzen dut zailagoa dela programatua izaitea ere iparaldean, iparaldeko taldeko gisa edo egualdeko taldeko gisa, egualdean baina hori lotua da ere, pentsatzen dut demografia kontu batzuei edo hiriak egoaldean dira, zuen errikipiak gure hiri handiak dira. Eta beraz, erri bakoitzen bada gaztetxe bat, hemen gaztetxeak ere aski ahul dira, edo ez dakit beste talde batzuekin ere joal izan ginen Oñatin, eta jantziguten Oñatin ez dakit bat direla lau gela, edo ez dakit ze baldintzatan, baina ze baldintza teknikoetan egin nahi du, baina aukerak aski handiak dira, hemen pixka bat komplikatuago da, Baiona inguruan miagitzen bada atabal gela, eta Baionan Magneto bezalako gelak, baina bestela kontzertu gela gutiago da, eta baldintzak ere komplikatuago dira, eta badira gaztetxa handiak egon dira, historikoki
Barnen bereziki Tiatiola, Bai. Tiatiola ezaguna da, baina hor berriki etxi behar izan zuten. Geroztik okupatu dute leku bat, eta hor beraz, dakitxo beraz zertan diren, baina agian lortuko dute lokal bat, baina olako esen alternatiboak salbu, orai ere zinka bat da maulen, baina hala, aski toki txipiak dira, eta Ados. beraz, bai, pentsatzen dut mugatuago girela, alde horretatik, bai talde hainitzen programatzeko, eta bai, Mhm. alde horretatik. Eta beraz, ez dakit, eta gero ikusi behar da, ea gazte hainitzek musika eskoletan ikasten dute, eta ez dakit, behar bada giro batek bultzatu gintuen ere taula gainera joatea, eta behar bada holako giro bat berriz beharko da sortu belaunaldi berriak ere agertitezen, eta Ados. beharko da asmatu ere behar bada talde berriak saharaztea, eta musikari berriak taulara igotzea. Hortan da nik uste jonka nagusia ondoko urteetan, eta gazteei ere gogoa ematea etapa horren pasatzeko, eta Ados. Esateik tasiok, urretxu zumarra gara jun berdezuela jotzea, kokinkeriak fini, eta larun batean gaztetxean beraien musika, zuen musika entzuten egon zirela, eta dantzan aritu zirela, eta hoiz esateik. Eta galderatxo bat, kokinkeriak ze esan nahi, fini ulertzea eta amaitzea dela, baino... Bai, kokinkeriak dira, ez baita espada umekeriak, baina dira astakeriak edo, bai. Kokinkeriak fini, hor bazioak etxiramu kantan, hor esatezu hori desente. Bai, ejan nahi dik, horreitik goiti serioz jarriko gaituk. Ados. Hori ejan nahi dik. Ja amaik aterdia ditu, nik uste igual hemen utziko diagula, ze ik bihar lana izangoek, seguraski, eta... Zer? Bakantzetan nauk, baina eskapatu behar diat, bihar treina hartu behar diat goizean goiz. Ados. Ondo iruditzen bazaik, amaitzeko engoi hau... Bueno, gracias Sonia por pasarte, hasta otra. Eño ideatori, ik jozak gitarra, eta ire gitarra utziko diagu amaiera bezala, gitarra jotzen, eta ingo diagu raida. Raida izateu, Twitchen nik ointzauzkaten ikusleak bidaltzea beste kanal batera. Eta orduan raidori prestatzen den bitartean edo moldatzen den bitartean, emaio gegurra. Segi.